Kaixo egunon, jarraian Windows 365ean dokumentu bat nola fokuratzen den azalduko dizuet. Horretarako hemen gure testua daukagu eta ikusiren gainean klikatuko dugu. Ikusiren gainean klikatu ondoren, irakurgailu murgiltzaileari emango diogu. Eta hemen, lerroetan fokuratzea. Momentu honetan, lerro bat, 3 edo 5 fokuratu nahi ditugun galdetuko digu. Gure kasuan, lerro bat fokuratu nahi dugu. Hemen azaltzen da fokuratu dugun lerroa, baina fletxatxoari eman da, pixkanaka gure testu guztia fokuratuko du. Behin bukatutakoan, itxi irakurgailu murgiltzaileari emango diogu. Eta berriz ere gure testura joango da. Bueno, zuendako aproposa izango delakoan eta erabiliko duzuelakoan, agurtzen naiz. Gero arte!